Aupa, Iban! Aupa, Iban! Arratxaldeon, ongi etorri, Iban. Eskerrik asko etortzeatik. Eseri lasai. Iban, zer modu zaude? Zuere larun batean egongo zara telebistari begira turra ikusteko prest? Bai, azkenean, urteko akontezioa da guritzako, ez da, eta azkenean turra urteko lasterketa da, eta, gogoekin hasteko, ikusteko eta gozatzeko batez be, ez da. Gainera, txirrindulari zaleak oso zaleak dira, ez da zai egongo dira, jendea ez da faltako errepide bazterretan? Turran beti jente asko egoten da, iaz ikusi genuen Bilboko irteran zenbat jente izan zen, aurten uste Italian hasten dela bai, eta Italian ere afizio handia dago, turrea ez du behar loko afiziorik ere, ez beti jente pilak egoten da, baina ortengo edizioa ere oso polita da, eta gogoekin hasteko, ez da. Bai, zuk Italiako giroa ere ezagutzen duzu, Italiako zaleak ere ezagutzen dituzu, hasi zara izketan Florentzian, hasten da urtengo turra, pentsatzen dute txirrindulariek sumatuko dutela afizio hori, Italiako txirrindulari zaletasun hori, ez da? Ba, Italian batez be asko bizi dute, ez da? Txirrindularitza batez be bere karrera, lasterketa giroa, nola bolkatzen dira lasterketa horretan, zenbat jente egoten dan, eta nola bizi duten ziklismoa da beste modu batean, ez da? Baina azkenean turra behor Florentziatik ikastea, ikusiko dugu zelako jentea gongo dan, eta nola bizi izango duten italiarrak, ez da? Aizu, Iban, turra hasi aurretik, galdera hauek edo galderak erraza dira, erantzuna behar bada ez da inerraza, baina zein da favoritoa, zuk zein daukazu turra irabazteko favoritoa? Orain arte ikusi duguna urte hauetan bi izan dira, ez da? Pogacar eta Binego, ez da? Baina Binego daukagu duda hori, Osarriko Itzulian eroriketa handia zen zuen, eta denbora asko egon da geldi, ez du handik lasterketa gehiago korritu, eta hor dago duda nola alduko den, ez da? Azkenean programazio guztia, entrenamendu guztia aldatu zaio, eta ez dakit nola alduko den. Eta bestaldetik, Pogacar girotik dator, giroan olako erakostaldi ikaragarriak egin du, eta nola altzen den, eta gero bi horreken duta, ez dakit horre dinoten Epul, ez dut ikusten dekarren turroko mendia pasatuko duenik, eta gero Rodrik uste dagoela hortik, baina ni uste dut izatez bi horre dira, Pogacar eta Binego, ez da? Horrek esan nahi da horten ikusmin desente egongo dela, ez da? Ze esan duzu bezala, ez dakigu Binego nola iritsiko den? Hori da gau zalantxoa danok, ez da? Azkenean bere programazioa aldatu da, denbora asko egon da geldi, eta beste prestakuntza diferente bat egin du. Horrek mesede ere egin dezake? Ez, azkenean ez du mesedik egiten, ez. Fraturak esan ditu, eta azkenean programa guztia datzen dizu, eta azkenean txirrindulari bat behar du lastaketa batzuk horritu lehenago, jakiteko nola zauden, eta ze puntuak hobetu edo zenbat entrenatu, ez da azkenean. Ni uste dut parte hartzen badu, txarto ez da lagongo, ze bestela esan zuen parte hartuko, baina dudak bat daudez, azkenean ez du asko kurritu eta ez dakik nola alduko dan, ez da? Aurtengo favoritoi buruzari gara, baina duela 20 urte, atzera begiratzen baldin badugu, zu zinen favoritoetako bat, turrera begira. Nola horre zeuden txirrindulari bezala garai hartan, oraintxe momentu honetan turra hasi aurretik, nola egongo zinen? Jentea esan Dauphinetik netorren, Dauphine irabazi nuen, ganera nire garaian astronetago ez zeuden, eta irabazi nuen ganera, bazengoen kronoeskalada bat momentu zela, eta turrean geroago gantzango zen Alpeduzeko kronoeskalada etapa berdin bat, eta hori ikusten dugu, eta azkenean zazuten, astronen izan nuen, momentuzeko kronoeskalada irabazi nuen ganera, exhibizio batekin. 2 minutu. Eta orduan, nik han, korritzen nagoen bitartean, nintzen konturatu ez lako espetazioa esatu zen, baina etxera bueltatu nintzenean, ikusi izan zelan jarri zeiaten favorito bezala, eta, azkenean izan zen, pasada bat, ez da, zenbat medio, zenbat jente, eta, izan zen potxu bat ikaragarria, bai. Jendeak eta prentsak eta asko ere hitz egiten du, gero aurre ikuspen horiek turrean ez ziren horrela bete, Iban? Gauza asko garratu zitzaidan, ez da ganea dena alrebez. Egia esan espetazio asko zeuden, nik ondo aurkitzen nintzen, oso ondo usten turra baino, final zein nire urterik onena zen. Eta justo zegoen lehengo astean pabeseko etapa bat, eta etapa hortan jauzi ginen 10-15 lagun pabesan, eta nik hartu nuen golpe itxel bat, golpe handia hartu nuen, eta ganera galdu nuen 2 minutu, eta gero, golpe ondori horretik, ikusten nahi egunenetik egunera zuela gorputza ondo rekuperatzen, gero eta txarrago nahi milen, eta azkenean turra gotxin nuen, ez da, azkenean izan zen, favorito bezala hartutan egun kanten, eta azkenean turra bukatu barik etxera joan beharra. Urte hartan etzen posible izan, baina urtebete lehenago Alpe d'Huezeko garaipenura gura ere izugarria izan zen, garaipen benetan handia. Bai, azkenean, turra nik beti ikusi dut, txikitatik telebistan, etapa guztia, batez be mendiko etapak,
Eta, Alpeduzen irabaztea, holako jartxun daukan etapa baten, horrelako etapa baten, eta, nola irabazi nuen, egia esan, egin zen ilusio handia, eta, izo zuen reperkusio handia, ez da. Igoera gogoangarria egin zenuen, eta turreko antolatzaileak ere kontziente dira hortaz, eta halako oroigarri edo plaka bat dago jarritan zure omenezkoa? Igoera hori dauka berezitasun bat, irabazten duten korredore dana, bagoitxari jartzen dute kurba baten plaka bat edizen bat, ez da? Eta horren uste dagoela betxabe hor, eta niko partetzen dut plaka beste batekin azkenean, ez dakizen bat taldi zigon dire Alpedu eta dira 21 kurba, ez da, asko gara. Baina ni uste zotemekin nagoela 3. kurban hasieratik, ez da? Eta, polita da, joan nintzen ikustera, behin utxita bizikleta, eta, luzea egiten du, zure izena hor ikustea, polito da, bai. Garaipen hura eta gero herrian ere babesa handia jaso zenuen Igorren, zure herrian omenaldia ere egin zizuten. Hunkigarri izango zen hori zuretzat? Egizan, hori izan zen, impatu handia esan zuen, ez da, azkenean, zu korritzen zauden bitartean ez ara konturatzen zelako nartasuna daukan, eta azkenean eltzen zara etxera, eta gusten duzu, zenbat jente segitu duen, zenbat jente egon da zuen zain, zenbat jente egin duzu ilusio asko, eta azkenean esan zuen, impatu handia, ez da. Zenbat jende egote zen, Iban, beste errepide bazterretan, oraindik ere egoten da, baina orduango marea laranja hura izugarria izaten zen benetan. Ez dakite zuk sentitzen zenuen bultzada bat, babes bat, edo nola bizi zenuen hori? Argi da, azkenean, hori guztien da, aurten goturran izan da, baina gure garaian adibidez, guk turren gondenean maiolan jakin ikusten zenuen, batez be Pirinioetan, bai Turmaleten, bai Monjin, bai edozen igoretan, ez da igoretan ere, dana kamisetan jakin, eta ganean, danok animatzen, bai gure taldea, bai euskalduna, baina gure afizioa animatzen du guztiak, eta ganean esaten zeaten, beste taldeko korrederak ere, zelako afizioa dako zuen, ze guri ere animatzen digute, eta zelako postasuna beten du, zelako errepidea olak guztia, eta zelako zaitasun ona daukazuen, sanoa daukazuen, ez da, azkenean gure txako zen, jartzen duten hiriak, atente, ez da, azkenean zen, ikaragarria zen ikusten genuena. Bai, Maialen ere antzegoen, zuek animatzen. Berak zu ikusi zintuen, zuk ikusi zenuen Maialen egunak? Ez dakit irango batzen, igual urte batxo dira, bai. Ni horregoten nintzen. Argazki bat ere bamen daukazu, ez da? Daukat zuri ateratako argazki bat. Argazkian geldi zaude, Iban. Bai, benetan, aizara, bai, urte batxo badira, orduan, urte batxo, haze ondo, ekarri bat zuen argazkia, ikusteko. Jo, ederra. Egia da, mugimendu handi izan zela ederra, eta oraindik ere, jendeak oso gogoan daukana, ez da? Garai onak izan ziren. Oso onak, talde antxako bat oso onak, eta ganera, turrak ere hori ikusten zuen, ez da, azkenean zu pentsatu, mendiko etapa beti izaten zen zapatu igandetan, eta zelan hainbeste jente joaten zen, pasatu zuten astean zehar, ez da, bat ez Pirinoko etapak, ez da, mendiko etapak, ez da, ze bestela bolkatzen zen jente piloa, hainbeste jente bolkatzen zen, bizkate, jarri basala bizkate mugaba, ze bestela izaten zen ikaragarria, baina turrak askatzen zuen pilo bat, zelako afizioa, eta jente guztiak eratzen zen harrituta, ez da.